duzuelarik aurten, zenbat urte ospatuko ditu? Pintxo bat gero. Zenbat urte? Ino? Larroi? Goizu. Asko bidea bat. Bai, bitxu. Inok ez dakit. Bukatu agontzatu. Ez dago agontzatu. Kalendarioa gatera ditu. 40 urte, abenduak. Badi urteak, Bueno, jarraituko dugu aurrera. Eta beste gonbidatu batzuk ditugu hor itxeite. Burki dantza taldea. Gonbidatu ditugu, koreografia berezi bat egitea. 60. hamarkadan edo, bortu nahi dugu leporretan. Ez dut esagutzen, irudien ez ondoan, baina kobazulo baten. Egite zituzten olako festa, izkultura. Urte esaiaietan kobazulo baten. Eta kultura, euskal kulturaren beste iturritxo bat, ez da. Beste argitxo bat. Eta Luis Aramururi eskatu zioten koreografia berezi bat zutela. Hartzaren hitza. Eta horlako abesti hori entzizu. Ea, hartzen dugu hartza, kontuz. Hortik dabi. Zer etxik, bai, hartza, hortik dabi. Bai,